Kaixo, kaixo entzuten da. Oi. Bikain. Beno, Terra Enigma berriro ere. Ez dakit non nien bilen. Nik esango nuke... Mengora uste dut, ez? Igual hemendik atera behar dut. Egia esan ez nahi zoroitzen. Vale. Hemen aurkitu nintzen tipo honekin. Vale, Willy lagunduko dula, ez dakit zer. Hau beltzen. Ankelata guztian neukala, nik uste dut zati hau egina daukadala. Bai. Orduan uste dut gelitzen zela dela, ja, astea esploratzen mundua, baina itxasontziarekin. Zakit oso ondo nola den asuntoa. De principio esango nuke toki guztietan egon nahi zela, bueno, pues... Zakit, munduari bueltaxka. Hau da... Hemen lortu nuen itxasontzia, ez uste dut. Orduan... Jarraitu beharko dut hortik. Izango da Antartida edo. No, ezin naiz urbildu siquiera. South Pole. Zituzten sartzen hemendik behintzat. Hemen bai. Tijera, zer moduz. Ni hemen nabil ez dakidala zein den urrengo pausoa. Mendik ez zera hori naiz. Hortik ere zuloa da. No. Ba hori, jakin gabe benetan non nintzen uste dut falta zeidana dela... Falta zeidana dela jakitea. Osa, bilatzea gauza berriak munduan. Seamail eta Life Potion. Orain, ju naiz Antartikara. Gauza lortu ditut, ez dut, ez bizitza rekuperatu, como un tonto. Baina, bueno.
Eta pixat hori bilatzen aber... asko zokerra bada, honek jarraitzen du izaten honena. Beraz, honekin jarraituko dut. Eta printzipioz hemen ez dirudi beste zer dagoenik. Hasi naiz bota. Igual, egongo da beste modu bat hona etortzeko. Baina oraingoz hemen ez dago ezer. Hemen bai, uhartetxo bat dago. Baina dirudienez ezin dut sartu. NZ New Zealand izango da. Zelanda berria. Abira bai sartu naiteke. Zelanda berri da. Hau izango da ura, igo eta jeitsi egon nintzen tokia. Ez, antzekoa da, baina ez dago ezer. Antzekoa da, baina begira ez dago ezer ez. Da, mailirrok hori dago eta jazta, osa izango da sin más tokiak bilatzeko. Baina ez. Nola sartu nahitek hemen. Ez daukat aukerarik. Hau zer da? Aust. Alia. Baina bai dauka sekulako antza, ez? Beste mapa hortaz. O igual bai, Australian bai egon naiz. Zakit. Haupa ez dainu zer moduz. Goizalda, bueno, lastima, baina eskerrik asko pasatzagatik. Dena den pixkatxo bat berandugo, ate etorriko zaigu. Beraz, nik berak esaten dianean testigua pasako diot ateri eta zuzeneko txoa egingo du. Baina eskerrik asko pasatzagatik, eta alba duzu, gero, atetxirekin. Suncoast, toki berria, klaro, Australian esango nuke ez naizela egon. Behintzat, gordeko dut partida, eta sendatuko naiz. Ez nahi sendatu. Eta holaxe, oraintxe bertan nago, gauzatxoen bilazen lortu dut itxasontzia. Horrek esan nahi du posible ditu dela bizitatu portu guztiak. Behintzat itxita ez daudenak. Homofobia. Hau toki guaia da, baina beste mutilo batekin etorrita, bueno, zer. Litetik etorri gara, nire harimako oasia da, baina sekretu mantenduko dut. Txo! Ondo, guzki tropikalak mundu guztia berotzen du. Dordoka. Turista atrakzio bat bihurtzen baldin bada utziko dut toki hau. Alde egingo dut.
Ez dugu bizitari askorik, liderra bizitariak erakartzen zehatzen ari da. Zema falta zaizkit, bakarra. Bueno. Ostra, hau dena gastatu nituen, Hau ere. Hau ez. Ia denetari daukat. Hain ez fijatu kanguroa koala horrezkoita. Zerum ere. Ez ditut asko bastu. Holy Water izango da, hau? Venga, Holy Water erosiko dugu, azpa. Ia kanguro txoatako ala. Eta ber, hau. -8, -9. Sentitzen dut, baina ez dut ezer jakin nahi zutaz. Hau guzki hartzen. Zer? Zurrunga. Edan egiten du berriz ere. Zer dion jendeak ez dakit hemen zeo zer dagoen, egia esan, edo berandugoa zeo zer egongo den printzipioz historian ez dakit zeo zer daukadan egiteko sikiera oraintxe bertan. Airs Rock ezkerretara. Airs Rock da haizea hortik atera genuen uste dut. Begira hemen. Magic Rock bat dago. Jende ez da etortzen, sarrera edukiko gagenu, erregarekin zerbait egin zenuen aurrekoan. Erregearen zen L printzesa salbatzen dugula eta Lek eskapo egiten du. Osea, ematen diogu hitzak esateko aukera eta Lek eskapo egiten du bere lagunarekin eta mundutik dabil. Eta dago kontinente honetan dago gainera. Bueno, kontinente honetan ez Ameriketan. Orain Australian dago. Mundu guztiak atxegin du. Bueno, bilerak egiten ditugu. Koala polita, baina ez dugu bizitari askorik. Ego, jolastara. Zari dira gizonak hitz egiten, nik nahiago dut, ez ba jende gehiago etortzen. Hori gustatuko litzateke niri artea. Igual zerbait egin da. Bai, Columbus azkenan Sea House. Hau zer esango da jateko? Dena jango dut, Hau ez dituzten jaten. Gauza da, jandu dalako ez dakit zer gertatzen den. Columbusek erakusten die nabigatzen iristen Ameriketara eta juten gera zera batean. Barku batean eta gero aurrerago barku bat ematen digute. A ver, nola ematen hauen.
Zepena, lehen ulertzen genituen animaliak, baina orain galdu dugu animaliak ulertzeko ahalmena. Polinesia. Imaginatu kaio batean jutea beste kontinente batera. Gainera beste ikaka egiten Alaskan nago. Alaska, zer dago? Alaska ez. Eta itxasuntzian erekin da torre, edo ez? Bai. Hau izango da, hori bakarrik. Nomadak, zer dago. Migratory bird. Adibidez, Alaska eta Australia, Norteamerika eta Kamillo, Ipar Amerika eta Zebana, eta Suramerika eta Greenland. Honek esaten digun ondo den. Hemen login daiteke. Hau etzen badirudi, bino esango nuke etzela, Osea, beste toki bat dirudiela oinarritu dagoela, baina ez da. Zombien lurralde hori. Bai, baina ez da. Ze tristea tokia. Hemen ez dirudi ezer dagoenik. Hau norbait zer moduz, zer lan... Itzuliko naiz lehen honegon tokira esploratzen jarraitzeko. Nola dijo hori? Aurkitu duzu zure jokoaren diseinua. Ezki ulertu ez manuen. Ni bitartean hemen pixkat mundua esploratzen, orain ja itxasontzia daukat, orduan bueltaka. Hau ez da itxasontzia aurkitu toki bat nun kaioak dauden eta eramaten zaituzten teorian azkarrago, toki batetik bestera. Eta pixkat esploratzen orain bertan. Hemen egon naiz. Hemen ez naiz egon. Tokia daukate antza edo oinarrituak aurretan jolastutako beste toki batzuen sprite eta soinuarekin.
Eta pixka despistatzen du batutan. Bueno, imaginatu ez naizela igotzen hortik. Ze zerrikeria. Toxiko, banda. Beste potixu bat. Hemen gure Euskal Twitcheko harreman toxikoa. Ezin naiz bota, ezin nire burua bota hemendik. Ba, holaxe, ea amaitzen dudan, edo hurbiltzen nahi zen amaitzera. Ematen dula, hemengo honek ematen dula krokodilo hil disekatu bat, honek. Enborra da uste dute, baina ematen dula krokodilo hil bat, hola, pixkat korrupto. Ice Rock, hemendik atera genuen airea. Hemen egona nahi? Esango nuke baiet. Ezin dut nire burua hemendikan bota. Horrelako xeat. Dago zer? Ez dago ez zerrez. Tapatuta bezala dago. Ez ditut hartu horiek. Baina. Baina, Ice Rocken egon duan naiz, orduan ona ekarri ninduten txoritxoek. Orduan, Australiari buelta eman, eta albontatik jarraituko dut. Hauze izango da, Japon, Indonesia, ez? Indonesia. Hau izango da Japonia. Hau ez da? Bizulo daude. Eta hemen, zero, ez daukate zerra egiterik. Speed Shoes. Speedo. Eta ez izango da, beraie bakarrik bai azken objetua. Run like the wind. Ez daukat karrerilla asko hartzeko aukerarik hemen. Ez dakit azkarra korrika egiten duen. Edo ze demonillo. Barkatu. Japonia hemen goikoa izango da. Ahora indikan Indonesiako uartea dira, ez? Ahora izango da China. Japonia da. Neo Tokio. Ze teknologia dago.
Mino zinegon 15. mendean edo lako zerbait. De repente da... 80. hamarka da, zer da. Bro, I can't speak English very well. Ask me on a data en vez de date. Oso raro jantzita zaude. Dago inor. Baina bulegoa da. Ze demonio neo Tokio. Nahi batera naiz. A ber. Hauze da, hotel bat o etxoietako bat pixukin. Mairrok. Telefono eta dena. Eta toki berdina izango da, bestaldekoa. Hotel kapsula. Anteko bai. Bale, bi pisu bakarra ditu. Mira katutxoa hor eskubian. Ez dago ia inor, bueno, dirude baina ondiragoa da. Oso okupatuta dago. Noodles, sakatzi? The price for the Noodle King. Zerrein bada. Speed Noodle Eating Contest. Sakatu A eta B alternatibeli to eat noodles. Presa denean. Ez niri gehiagi jandut, nudelak datoz. Milioi bat egin dezagun. Gehiago jandezakezu, zuti bat imazode. Esan du, that's the strategy. That's the secret. Start. Oh! Oh! Hogeita hamaika bowels. Nina is the Noodle King. Magirrock alortu dugu. Saiatu bai. Berriro nahi dit challengeatu. A ver. Orain azkarra bada, Baina nik irabazi izan dut. Hobeto hartu dut orain mandoa egiteko. Eman behar da AB. Baina hori da... Nola da? Joku olimpikoetan eta horrelako jokuetan dagoen asuntoa. Ez hartu, sigur on the inspection, vale.
Eta ez naiz makala hoietakotan. Ha? Mikrobingaiutako janaria bakarri dago nire etxean, horregatik nahiago dut hemen jan. Bueno, pues prestatu janaria. Hemendik alde egin dut. Hori esan banezake. Flares. Horako xean ez nik. Jatearena ez dakit zertarako dena esan. Ba, ez bada dena jaten ari naiz. Jan eta jaten ari naiz. Zer... Amaieran zeo zer ematen edaten, ez dakiten dirua gastatzeagatik. Baina bazpa. Lehengo tipo bera. Ez? Agur. Antique Shop jabea dauka animali salbaia bat. Zera legearen aurka dagoena, baina ez dago evidentearik, eta baduzu, ba poliziari esan. Evidentearik aurkituko bazenu. Kabaret! Baby. B-A-B-I. Dago sekreturik horrez. B-A-B-I. B-A-B-I. Igual ez da baby eta jazta. Igual kode bada. Ez daukagu animalirik hemen. Leoi bat bezalako ezer. Oso espezifikoa izan da, leoiaren arekin. Ai, atera naiz Neotokiotik nahi gabe. Sartu naiz hemen, eta atera naiz beste alde honetan, ezta? Beste toki batean irten naiz, esango nuke. Hau da, eramango nagoena beste toki batera. Non agertu naiz ba, ez dut ulertu oso ondo. Lagunduko zaitut. Non nago. Nork ez du jasotzen. Beste baten etorko dela. Dutxatzen zara. Zure mandiriak aldatzen dituzu. Ez gaizki jan. Etxera jun noizean behin. Eta ja, errepikatzen ari da.
joduz, ez? Hor bai. Claro, bihurtu behar da. Baina ez da aldatzen. Eta piloak entzen diot, baina... Bueno, zer. Gilko alda. Vale. Bueno. Eskerrik asko laguntzagatik. Zinork ezin duen... Ez dut nire garrasiak baina horrela da, jokuz garatzailea naiz, Quinteten, hau da joku hau sortu duen garatzailea. Dut joku bat zu ere bezala. Oso ondo. Zaki zergatik zakar hori Quintet. Beste toki batean nago? Hau izango da garatzaileen etxea. Illusion of Gaiabi. Haien beste joku bat. Dira. Eguneko aste buskaerak datorren hilabetenen hasieratik. SNK Sarruki baina handia izango nahi. Eta hor da, laborategira Resurrection Escenes hori ziren politenak. Hasieran daudenak. Motosan nen animalia sekretua. Enik sekoek askotan egiten zituzten hori garatzaileak agertarazi jokuan. Presidentea. Illusion of Gaiabi bezala Quintet handiagoa da. Denbora batean ez zuten ez der lortzen. Graphics eta dire igelak. Beste Mac izango dira beraien esaldiak. Diru ager dut. Ez dut hor bat zegoela irteera bat. Ni hemen naiz eta Jesus. Hau da egon naizen etxea orduan leno. Harrituta dago etxe hontako edo gela hauetako zikinkariarekin. Hemen egon naiz, planning. Ba, listo ez. Dena ikusi dut. Ez.
Horitzen zanitaz, azken nahi du debuta, emakume programatzaile bezala. Pingüinotxoa. Programador Penguin K. Gezurretazko izena. Ia gizakia nahi. To the Weekends. Auskalo zer egin dezakedan bi oporrekin seguido. Bi egun opor seguido. Agian lan egin. Garai ezberdinak. Soinua. Gustatzen zaizu, nik konposatutako musika ez naiz aste batean etxera joan. Hori zen pixkat askotan deskribatzen da, Nintendo eta garai hortako jokotan etxetik iatzirela pasatzen. News. Neu zer da, pixat bromazko toki bat. Moske. Beruga. Eternal Life, seguro eset. Beruga galdu da. Bueno, ba, moske, ondoan moske ez dakit izango den moske mezkita bat, edo ze de montre izango den. Polizia. Etorri beharko dut eta aurkitzen badut beste tipoak lehoi badaukala. Zaizena pingüino bat interrogatzen. Ez dugu lertzen pingüinoa dioena. Ben pixka jokoaren erritmoa galdu da, esan barra daukat. Hemen sartu naiz, ez? Pingüinoa. Eta orain zer egin behar duan ere, ez daukat ideiarik. Bale, alderdia hau da, orduan hemendik irten naiz, eta horreko hori da, eta zakurraren putza. Bale, hortik atera naiz lehen, hau zen Antiquities edo hori. Neukan egizarro aitola erakartzen zituna animaliak. La flauta de no sé qué. Pues. Ez dago ez da zer gordetzeko. Ez? Pornotegia da. Hotela. Hau izango da. Hemen txe gordetzeko. Baina, batxo, bai dia erdilo nago,
Eta esan barra dago, terranigmatxo pixa galdu zarela, Ez dago ezer egitekorik orain. Bai, mundua ireki zait, baina zer? Ez daukat nora joan, ez dakit zer bilatu behar dudan, ez dakit nola jarraitzen duen historiak aurrera. No tengo ni idea. Diruden ez dena bisitatut. Ez dakit, hemen ondoan Txina neukan uste dut. Txina da. El Chino Nino. Hau, India izango da. Junko. Chino Nino. Ostra, hau ere... Teknologia azpeto. Dragon Caster ikusi nahi dugu, baina ez dago publikora irekia. Oraintxe bertan ez dago ireki da, norbaitek erosi du. Norbaitek gaztelu oso erosi du. Duela asko, jende errealaren gatik beraz egon, erabilia. Eta nintzen gida. Orain ez dago lanik. Kapitalismoaren azarnak. Hotela. Moskita. Ailea. Gizon honik ez datorrena, hau emakumentzako da. Bideari polita, gaizki jarri da. Loito gogoan nahizen zaizkizu denbora oso hotelean, ala da. I will protect L. Even if I die. Augusto dela gure... L-ren laguna izango da? Ez du funtzionatzen nik daukadana. Behar du zerbait. Vale, badugu zerbait egiteko orduan. Gorde dut hemen? Ez aurrekoan gorde dut. Bai, egia esan... Nahiko nekatuta nago, Ez diot buelta eman, honi. Eta nahiko nekatuta nago. Lo egiteko gogoz, medizinen. A ver. Doktore bikaina. Gaizkitza egite duten nahi eta... Bai, sufritzen ari da. Zera dauka, Bad Dream. Sukarra. Ginseng. Baina laun... Omaitu ez dago ginseng gehiago. Eta ginseng behar dut. Nik ginseng daukat? Ginseng. Daukat ginsenik. Zera jengibra ginseng. Ramen izango da.
dena jandu dira. Joko osoko... Lon. Lon arraro dago. A ver, ez esatea zu lon. Ez du ezer nahi. Nera una behar du. Noski. Zer behar duzu? Wong. Nere anaia txikia. Leno... bueno, afera elkarrekin egiten genuen. Flashback. Baina zer datu da. Lon eta Wong. Baina Wong... alde egin zuen. Inork ez daki nora juntzen. Norbaitek Dragon Castle erosi zuen, uste dut Wong izan zela. Baina ez du gauza honik entzun, gaina jo dago ingles batean nahita jarri dutela ez... Oso, igual japonesez ematen du gaizkitze dutela japonesez. Gauza asko eroste ditula. Osa, uste du Wong dela. Noski. Jinsen landare bada. Vale. Badugu Jinsen. Orain honen gana jongo gara. Eta ber... konpontzen dugu. Hau ekipatu behar izatea. Zendatzen dugu, noteleko neskatila. Goian zen, ez? Drink the ginseng, then remove the animals. Ginseng du, feida hori zen. Gure lehengo laguna. Horren erresi izango balit. Bida erregea. Bai. Feida. Izango dela Frida. Hemen Fida izango du. Bero horren maiestatea ez dugu altxorra aurkitu. Nahikoa da. Hemen altxorra dago. Mundu guztia hilko dute. Hau da, mundu guztia hil zutela, altxor baten bila zeudela, eta segurazki baitu zuen L, orain jakin dugu baitu zuela L altxor non dago jakiteko. Txantaia emozionala. Orain, joan zaitez. Edo guztiz... Ez dakit nola esan, ez da amore eman. Guztiz nire esanetara edo hil. Bentzegon Pandoraren kutxa. Ni etorri naiz.
ulertzen dugu ez horrela. Bira, kaxak ireki daude. Stiled. Patontara iritsi gara altxorraren zaindari bezala. Ezin dizugu esan non dagon, gure bizitzengatik ez da ere. Azkar, akatu iezaguzu. Besteak zure aurka jarri baina gauza dugu eskatzeko. Ele gure alaba, mesedez babestu ezazu. Sentitzen dut. Ezin dituzte salbatu sentitzen dut. Baina zuen alaba zainduko dut. Nire bizitzarekin ere. Tristurak eta heriotzak. Badakizu hark, nik hil nituen printzesa nahi ama. Eta ni naiz haien miserien arrazoia. Ezin dut damu honen madarikaziotik irten. Pentsatuko duzu, okerrena naizela. Hori ez da egia. Ele babestu duzu orain arte. Ez ditu horiek nire krimen? Eta utziko duzu ele babesteari? Ez duzu ele babeste nork egingo du. Dragun gaztelu hortan zerbait badago. Oso sentimentala. Ze ordu dugu? 6ak. Ordutxo bat. 7 sartuko zera. Bira. Anitak esan dira Will salbatu zenula. Hene, lagundu bate digu horrek, gazteluan. Lehenago nahi dudan, duzunean. Zuk nahi duzunean, fortuna. My shop. Uste dut ez duela bat berare erabili. 15 ditut oraindik. Piro, ice, snow, zap. Boom! Boom! Geo, Sky, Ray, Water, Boom Ring. Ay, ama. Shopping. Kung Fu Gi. Dragon Pike.
jaisten da 3 gutxigo, eta Kung Fuji igotzen dit bat. Baina gelen morcilla batengatik ez dute zer jakin nahi. Ni Kung Fu, ni Kung Fu. Inixor. Bestetxe bat. Txilla. Gure alaba abandonatu genuen. Dakik usagatatu den. Pede ikusirei dut. Nola posible duzu abandonatu hor bat. Chilla gixara joa. Chilla más fuerte, a ver si te oyen. Noski. Preasure, Speed Show, egite dizute korrikarazi gehiago. The thief hide on some island I hear. Hori dakizun guztia. Zerren. Bida ze sorteko zorionekoa. Beste mailirrok bat. Perel. Gure laguna. Dragon Castle ikusi nola dagoen. Guazen aurrera. Press Bro. Ostras, kaietan gora, Liatu dago. Eskerrik asko, txo. Bueno, ez dirudi ezer dagoenik. Ostra, Metal Gear. Nola rapatu na horrek. Ez zer dire, hausaz mugitzen direla. Josos. Nola da posible. Oso. Hortik ninteke.
bueno. Pero una zatia bai. Ez dakidanik. Porque dijo las pizcas sin ton ni son. Pues que lo putin aurrera atera. Uf. Azkarra egin duen hori. Horretarako zapatilla berria, korrika egiteko segurazki. Watcha. Light bulbs baditugu. Ai ama. Hemen espero ez beste inorra gota. Hombre. Hau suntxitu dago, no? Hiru part robot. A ver, digo de nuevo. Def igotzen du defensa, eta ditu 5 puntu gehiago. Oso bea. Ezin ditut ireki. Eta itzuli behar dut osorik. Zego nuke berez dagoela ezerraz. Itzuli behar dut erdiko pasarelara. Gorkori nahi utzi dut.
Oh. Salto hori zaila da, hemen aurkituko nau. Eta jola ikustea. Gauza da, erdikoa. Bueno, que potra. Justo besta aldetik. Ai. Bai, atzera begira dagoenan igual. Joder, oza, giratzen da dire hausaz, ez daukate ez da orden bat. Zera suda. Ostra, mandu vuelta segituan horrek, Jesus, nork ikusi du hori. Ez daukazten zuri. Ez que hor... Pixka da hautsa, ez. Zorionekoan, ez den beste inora agertzen. Zela. Wow. Nola da.
Soinu ezberdina egiten du, Ez dakit zer esan. Bultzatu ditzazket. Testatu hori aurpegira. Ez dirudi. Oso espesito nago, igual hori da. Ez zait ateratzen. A ver. Gezia daude bat ezkerta beste eskuin. Baina eman diet, ez? Izan behar du. Hemen. Ezin da. Igual behar dut beste zerbait ez daukadana. Jade, ba. Udak izan egin baden. Ezin dut ezer egin. Eta hemen bai dagoela soinu bat ezberdina. Hau da Dragon Castle.
Hau patazio. Zer lan. Liburutegin. Azterketako. Ekipatu behar ditut. Hau txorra dira. En fin. Serafín. Oso ondo. Dena igual etxea distentzenako ate egongo da. Txorakeri honek pikin bat esnatu nau. Ez naiz botako oraindik. Ikusiko dut. Sí, hombre. Hau izango da erortzen nahi zen tokia, ez da. Mira, mairroko bat. Uste dut baietz Hogwartsera arituko dela. Oposiziotarako ikasten ari zera, ez? Suposatzen dut. Hau zer da? L. L baina dago T bat egiten. Eurre. Lagundu mesedez ezin dut mugitu. Nola. Bai zera, hilda betirako? Ez. Nirekin txorrak egiteatik. Ez sentitzen dut. Horen Mr. Wonkentzako egiten du. Mesedez. Zer gertatu da hemen? Horen txertan 38.303 lege orokorra, diru laguntzei buruzkoa. 203 Era bat apasionantea. Bueno, diru laguntzak ez dago bat ere gaizki. Neri interesatzen zait, bueno, ez daki, zeinentzako dira diru laguntza horiek. Diru laguntzena interesgarria da, nire erabiltzaientzako. Baina ba. Zeari da, ez dakit zer gertatu den. Negarrez hasi da? Hori izango da benetako L. Homseko leheak ikasi nituen, jajaja. Bira, hemen dago Wong, eta... beste heroia. Gile urdina. Henry erregea gatu zen nun, bezurra. Zuk hiltzen ditun denak, eta hori ez da egia. Henry bidali nun. Tipone diru piloa dauka, así que izango da hemengo Jeff Bezos, segurazki. Ez dakit nor dagoen zure atzean, baina jende... kulparik gabeko jende pilo bat erailtzen nun, zuregatik, jajaja, ez du ajola, ez da arazoa, egun hori etorriko da, beharrezko jende bakarri biziko dena.
Ahora bat orokorra da, kudaketa prozedura zuzeneko emakia prozedura, su padren bizikleta, hau ez dago aguantatzeik. Bueno. Txirrindako aita. Zergatik nahi duzu jakin zera bateko altxor batetaz, zerri bateko. Ez edazu hobeto. Ostra, horrela guon beharrean zumalakarreri dirudi, tipoak. Begira ze bibote daukan ze eta txapela gorria Tomas de Zumalakarregi. Gero arte animo zure ikasketekin. Loiren esautu dizu. Jugara horron kandidet. Izan horiekin zinen, ez? Bate daki. Mercenario bat. Bueno, nik uste dut igual tipori ez dela gaizto izango amaieran. Negarrez egon behar dugu hemen. Zer entzun goian. Ez dugu lortuko nengoen. Ikusko dugu. Soinu bat. Norbe dago behan. Bai, ark naiz nortera, ark. Benetan, pidan naiz. Horen aterako zaitut. Oso ondo. El tío Tomás. Bai. Guztiz. Bueno, lagun batek lagundu baitu, azkenean, edo pertsona batek lagundu baitu. Lagun bat badugu hemen. Jolana, oso ondo, bazegatik etorri zara, oso arriskutsua da. Zertarako etorri zara, Save the Princess edo Airplane Park. Hombre, bueno, en fin, bi gauzak. Princesas da hemen, baina Westside, Airplane. Bueno, hortarako ere etorri gara. Gure lagun Will Smithek indu aeroplanua. Hau zer da, erori naizen tokia. Eta uste du lortu duela formula, baina Iron Maiden. Mendik ezin ez, bai, hau da bestaldea. Baina falta zaio materiala orain, eta nik erakarri gardiot. Ale norbait, gero arte ba, eskerrik asko pasatzeagatik. Hemendik etorri nahi ez. No, remove no. Oh. Hemendik etorri naiz. Eta esango nuke hemengoa badaukadala.
Bada, aurkitu naute. Baina nik uste beste aldean ez dakit ate bat zegoen edo ez. Hemen izango da? Ez dakit olako beste ateriko dagoen. Hemen akaso aurkitu dut. Hemengo kapilan. Ez ba. Una aten ez, mesedez. Eskerrik asko. Ez dakit beste tokiren bat zegoen, edo beste... Bueno, zorionekoa. Oie. Hau egin du dena, ez? Oh! Ah, hemen ate bat zegoen. Princesele hemen dago. Mesedez... igual ez da ingaiztoa tipa. Hemen ez dago ezer. Liburutegia. Hau izango da. Tu ark truko berdinan erorizera. Bi ele daude. Zure bihotzean esaiazu ark zein da gustatzen zaizuna? Elebiduna gure ark. Double L. Espejismoa da. Badakit, amez gaiztoak pertsonen bihotzean sartzen dira. Sinistu ezazu. Sinistu zure boterean eta akatu amets gaiztoa. Lele. Bidak bi aldiz. A ber. Badakit hemen zaudela. Erakutsi zure burua. Zergatik ari zera interferentzia egiten. Zera arkentzako. Eta nortzera zu. Badakizu Arnorden, baina zergatik... Torment? Osa, badakit zer den, baina ez dakit nola esan. Let my feelings. Horrez dago osoa, ez? Zerrazki nire sentimenduak topled izango da, agian nire sentimenduak zapaldu ditu.
Sufritu behar du, sufritu ni bezala. Banekien tartako bat emango ziola, zaplasteko bat emango ziola. Mina hartu duzu eta horregatik mina itzultzen duzu aur bat zara. Eta etzen nuke maitasuna horrela ikusi behar. Hala bai, negarrai. Begira nork dioen hori. Edo gehiago zozoa beleri burret. Du eta ark uongatik suntxituak izango zarete. Txorakeriak guazen. Dago ba. Sarrera saiatu dago irekita zegoen lehen. Zertatzen nahi da. Wong, mailin oso ondo. Ze gaizki dago nahi datzea. Xagua harrapatu dugu. Xagua jarrai dezakezu, amaieraren momentua da. Mailin, eskerrik asko, baina ez zaitut gehiago behar. Barkatu, Mr. Wong. Baina zer esan nahi duzu, zakizu? Egin dut, zuri berdin egin dizut arkek esan da. Saiatzen da, planatzen ari da gu denak akatzea landan. Zergatik, nik Mr. Wongentzako lan egin dut. Ez duzu lertzen, gaizkile, benetako gaizkilea da. Benetako gaizkileek, benetako pertsona gaizoek jendea intsektu bezala ikusten du. Izan guai, zergatik tontoa nahi sentitzen dut, ark sentitzen dut. Aitona. Monstrua da, segurazki. Zer da hori, zer da hurrengoa. Oh! Gure lagun Pearl. Don't make the ladies cry. Eskerrik asko, Perel. Bueno. Zer egingo duzu? Princesa salduko du, ezta? Check the wall opposite the umpire statue. Vale. Royce barruan dago. Eta sentitzen dut. Funda. Umpire de statue. Zein da hori? Estatua bat bilatu beharko dut. Eta ez dauka parea, ez? Umpire, kasu honetan. Hau zer da lehengo tokia. Irekita ez dagoena.
Igual izango da sarreran edo. Hemen ez da ez. A tomar porrea. Hemen ez da ere. Da estatua bat esan dugu. Kanpoan izango da. Iristen da. Baire de estatua. Estatua bat, bestea. Parea hemen dago, bat bi parea. Non izango da. Goian igual. Estatua bat, beste estatua. Eta hau izango da. Esan du behind. Harrapatu nahu. Eta hemendik izango. Gotena da gorde igual. Zepillo bat aurreratu dut. Ordu laurdentxo bat daukat, aber aurkitzen dudan hemengo zera. Berez da... Se nos saltó de ignorará. Hortik etorri naiz, ez? Eta falta, ez dakit, tuliko naiz berriz lehenko tokira. Macho. Gehiago duzu lasai. Hau pasa besterik ez. Pasuz.
Benetan. Da vuelta, Mesedez, utzi begiratzeari. Osa, eske hausaz, benetan hausaz izan behar du, logika gabe. Realista go, supongo. Y bueno. Non izango da. Berez zer da esan didana, Umpire estatue. Eta estatu hori non dago. Bai, txoen,
Ba, tamales utzi behar dut, zeren telefonoz deitu didate. Erosketa informatiko bat egiten ari da nonbait, eta... Eta hori, uste dut, ez dakit zuzeneko aireki behar duzun, ate? Bestela, sin más, itxi egingo dut. Ze deitu, telefonoz nago, así que hemen utziko dut, vale? Gorde dut, así que urrengoan jarraituko dut. Gero arte...